eta entxaiatzen igual goizeko ez dakiz urten hasi zara, eta handik anzuaz ez dakiz zer entxaiatzera, ze gauza igual ezberdinak egin bertzera egiten, da eguna luza juten da, eta baina gero estrenoko eguna llegatzen da, eta dena konpontzen da. Beraz, la fama cuesta hori egia da, ez? Bai, eta gero, beste gauzatxo bat komentatzearen urduritasuna, osea, zuek daukazuten urduritasuna dantzari baino lehen, guk ere badaukagu, eszenatokira urten baino lehen. Naiz eta urteak pasatu, hori beti gertatzen da. Eta naiz eta profesionalak izan, urduri gaude eszenatoki batera urten baino lehen. Ni adibidez orain, urduri nago, dantzari behar dudalako. Bai. Badago zeo zer hemen, naiz eta jakin, zuen gure artean dala eta guzti hori, baina badago zeo zer hor, tripan, eta bai, hori beti. Gaur bere ekipailiak izango dira, hori bete zago zuri, Eta Itziarren dantza epaitzeko modua bezango dozue, hor dago maia, horretxe mikrofonoa, eta iritzia moteko aukera izango dozue, bai? Asko zaintzen zadien, hau da aztekite elikadura eta zegoen gorputza eta asko zaintzen dozue? Bai. Bai? Ni bintzat saiatzen ez, bai. Ze azkenean zure aurpegia jarri behar duzu beti. Bai, eszenatoki baten, eta zure gorputza, noski. Azkenean... Txokolatea ez dutuzte? Txokolatea oso nabalako izan, Ez, azkenean zure gorputza, zure... Bai, horrekin egiten duzu lan denbora guztian, orduan, bai, entrenatuta gomia eztara. Eta ondo elikatu, sano elikatu... Bai. Bueno. Azken baten hori da, nik nokadiz loditzeko joera daukat, eta orain gaine urte bete nagoela lesio honekin eta izan dela desastre bat ezin entrenatuta eta ezin entxaiatuta ganoraz edo formal, eta jo, nabaritzen da, kirolez egiteak ordutzen du, baina gero hori norberak erabakitzen du baita ere. Gero bai egia esan dantza egiteko eta izkenatzen batean egoteko nik nahi nahiago izaten dut harin egon eta bizi egon, eta nik saiatzen nahi zaintzen behintzat. Baina, orain badago, Badago. Urte bete honekin gehitu da. Azkerik ez dago eta kenduko oso segurutik. Bueno, Itziar del Val prest daukagu dagoen belantzan egiteko, eta beraz, txaloak gotzeguz animatzeko, bai? Eta, zeurea oso